Bueno, egun on guztioi. Bueno, gaur ez da ohikoa izaten, horrenbeste kazetari ikustea areto honetan eta agian, bueno, ba, prentsaurreko berezia dalako gaurkoa, bueno, ba, nerekin ikusten duzue Donostiako alkatea, Eneko Goia, eta bera gaur hemen egotearen arrazoia da gaurko Gipuzkoako Foru Aldundiko Diputatuen Kontseiluak Igeldoko toki erakunde txikiaren eraketa onartu duela. 2021ean Donostiako udalaren ekimenez hasi zen prozesuari amaiera emanaz. Erabaki hau, nik esango nuke errekonozimendu historiko bat dela, eta honela Igeldok, ba, bueno, bere garapenean jarraituko du, bere berezitasuna aintzat hartuta eta bere kudeaketarako gaitasuna ere indartuz. Gaur Igeldoren nortasun propioan eta autogestiorako borondatean errotuta dagoen aldarrikapena, ba, errealitate bihurtzen dela esango nuke. Hemendik aurrera Igeldok bere gain hartuko ditu eskumen propioak datozen 4 urtetan hainbat bloketan antolatuta. Donostiako ipar-mendebaldean kokatzen den toki erakunde txiki berriak 4 fasetan egituratutako prozesu mailakatu batean kudeatuko ditu bere eskumenak. Lehen fasean, eratzen denetik eta lehen 2 urtetan Igeldok hainbat zeregin kudeatuko ditu, besteak beste bide publikoak, parkeak, lorategiak, argiteria, eraikin publikoen mantentze lanak, kultura eta euskara sustatzea, kirol jarduerak eta baita ere administrazio orokorra. Gero, 4 urteko bigarren blokean, hirigintza, etxebizitza, ingurumena eta Igeldoko errepide orokorra bezalako arloetara zabalduko da bere kudeaketa. Udalinfo eta gizarte zerbitzuak Igeldorantz deszentralizatuko dira baita ere eratu eta urtebetera, eta zeharkako zerbitzuak ere, ba, nola hala administrazio elektronikoa, gardentasuna, ba, egoera fisikoa eta elektronikoa ere. Prozesu hori dena batzorde kudeatzaile batek zuzenduko du, hasiera batean, bueno, 2027ko udal hauteskundeak bitartean, eta horren ondorez, auzo batzar batek ordezkatuko du batzorde eragile hau eta bere gain hartuko du, ba, bueno, eskumenak garatzea eta baita ere auzo alkatea aukeratzeko ardura. Igeldoko toki entitate txikia sortzeak ere, ba, bueno, helburu horren alde lan egin duten pertsonekiko konpromisoa islatzen du, eta administrazio egitura berri horri esker Igeldok erabat garatu ahal izango du, ba, bueno, bere burua, ez? Eta Gipuzkoak lurraldearen tamaina txikiagoko herrien garapen iraunkorrarekin duen konpromisoa ere indartu egiten du. Eta Eneko, bueno, ba, zuk daukazu orain hitza. Bueno, eskerrik asko Irune. Egia esan, bueno, gaur egun garrantzitsua da Donostiarentzat. Gaurkoan amaitzen den prozesu luze honek, ba, ekarriko duelako gure hiritarrengandik gertuago egongo den administrazio bat. Irunek aipatu du, 2021ean eman genion hasiera prozesu honi, prozesu luzea izan da, konplexua, udalean lan asko egin behar izan dugu honaino iristeko, baina nik uste dut merezi izan duela. Guk beti aldarrikatu dugu, edo nik behintzat beti aldarrikatu dut, egia dela, ba, Igeldo Donostia izan da, baduela, nortasun oso berezi bat, ezberdintzen duena, ba, Donostiako beste leku batzuengandik, baina Donostia ere aberasten duen nortasun bat da hori. Eta nortasun hori kontutan hartu beharra daukagu da, eta hori zaintzeko eta hobeto kudeatzeko, ba, garbi geneukan honelako tresna bat benetan, ba, tresna egokia izan zitekeela, ez? Tokiko entitate txiki bat eratzea Igeldon bertan. Diodan bezala, lan horri ekin genion 2021garren urtean, eta lan egin dugu bai udaleko talde ezberdin guztien artean, udaleko atal guztiak inplikatu dira, ba, prozesu hau aurrera eramaten, eta gaurkoan eskerrak eman nahi diet Igeldoko herri kontseilukoei, beraiek ere izugarrizko lan egin dutelako bide honetan, eta emaitza honetaraino, ba, iritsi arte. Eta izan duten, ba, jarrera baikorragatik izango ez balitz, ba, seguru aski ez ginatekeen gaur, ba, hemen egongo emaitza honekin, ez? Hemendik aurrera ere lan dexente daukagu, bozeramaileak azaldu duen bezala, Ba, orain, behin eratu ondoren izendatu beharko da provisionalki 2027. urtera arte talde bat, eta horiek hasi beharko dira gurekin batera lanean, lau fase ezberdin horietan, ba, eskuduntzak beraiengan hartzen. Hau ez da gauza erresa izango, lan asko eskatuko digu da badakigu, beraiei eta guri ere bai. Eta erronka bat daukagu gainera partekatzen deguna. Eta da, momentu guztietan igeldotarrek jasotzen dituzten zerbitzuak bermatuta egotea. Hau da, Donostiako udalak ematen jarraituko du, igeldotarrek jasotzen dituzten zerbitzu guztiak, eta posible egin behar dugu eskualdaketa ematea inongo momentutan etenik izan gabe. Hori da bi aldeek daukagun konpromisoa eta hurrengo hilabete urteetan, ba, aurrera eramango dugun lana. Beraz, bueno, ba, berriro diot, pozik, azkenean, ba, prozesu luze baten amaieran gaudelako, edo beste etapa batetan gaudelako, eta nik uste emaitza oso positiboa izango dela danentzat, bai igeldotarrentzat eta gainontzeko donostiarrentzat ere bai, ba, bide honetatik, hiritarrengandik gertuago dagoen administrazio bat izatea lortuko dugulako, eta baita ere Igeldok Donostiari eskaintzen dion aberastasun hori hobeto gordetzeko tresna izango delakoan nago. Bueno, decía en euskera que hoy, bueno, pues cuento aquí, en esta rueda de prensa de los martes con la presencia del alcalde de Donostia, Eneko Goia, por una razón bueno, pues especial, que es que el Consejo de Gobierno de la Diputación Foral de Guipúzcoa ha aprobado hoy la constitución de la entidad local menor de Igeldo, culminando así un proceso que inició el Ayuntamiento de Donostia en el año 2021. Decía en euskera que esta decisión representa un reconocimiento histórico que permitirá a Igeldo, bueno, pues desarrollarse plenamente, respetando su singularidad y fortaleciendo su capacidad de gestión. Se hace realidad una reivindicación arraigada en la identidad propia, que también el alcalde lo decía en euskera, ¿no?, de Igeldo, y en su voluntad de autogestión. Y a partir de ahora, bueno, pues Igeldo asumirá competencias propias de manera progresiva, que se organizarán en diferentes bloques durante los próximos 4 años y en un proceso gradual que se va a estructurar también en fases, ¿no? En una primera fase que se inicia con su constitución y durante los 2 primeros años gestionará tareas como pueden ser la conservación de las vías públicas, los parques, los jardines, el alumbrado público, el mantenimiento de los edificios públicos, la promoción cultural y del euskera, actividades deportivas y la administración general, entre otras. En un segundo bloque, de un plazo también de 4 años ampliará esa gestión a áreas como la del urbanismo, la vivienda, el medio ambiente y también la carretera general de Igeldo. Y luego servicios como Udalinfo o los servicios sociales se descentralizarán hacia Igeldo en un año tras la constitución de la entidad local menor, al igual que también, la implementación de servicios más transversales como pueden ser el de la administración electrónica, el de la transferencia y también la sede física y la electrónica. Este proceso estará dirigido ahora en un principio por una comisión gestora que mantendrá una relación fluida y continuada tanto con el Ayuntamiento como con la Diputación Foral y trabajará hasta las elecciones municipales del año 2027 y ahí ya será reemplazada por una junta vecinal que asumirá la responsabilidad de desarrollar esas competencias y también será la que tendrá que elegir al alcalde o a la alcaldesa pedánea de Igeldo. Y bueno, era un poquito lo que hoy queríamos comunicar, Eneko. Bai. Bueno, sencillamente, la portavoz foral ya ha explicado bien cuáles son los pasos que tenemos por delante y a mí me corresponde hacer, una valoración, ¿no? Y mi valoración es, sin ningún lugar a dudas, positiva. Mi presencia hoy aquí obedece precisamente a la importancia que le otorgo al haber llegado a este punto de poder constituir la entidad local menor de Igeldo después de un proceso largo y muy, muy, muy laborioso. Es verdad que allá en el 2021, cuando arrancamos este proceso, teníamos la intención de llegar a las elecciones municipales del 2023 para que, en lugar de existir una gestora, directamente ya la entidad local menor de Igeldo tuviera una representación directa fruto de aquellas elecciones, pero lo cierto es que el proceso ha sido más complejo de lo que inicialmente pensábamos. Ha exigido muchísimo trabajo a todas las partes, al Ayuntamiento de San Sebastián, a todos los grupos políticos. Hemos logrado, además, llegar hasta aquí con un amplísimo grado de acuerdo, lo que es muy, muy positivo también a los servicios municipales, porque el trabajo que han tenido que hacer para poder llegar a determinar lo que se determina en la constitución de esta entidad local menor ha sido ímprobo. Y quiero especialmente agradecer a Igeldoko Herri Kontseilua, porque ellos también han trabajado muy intensamente en este proceso, han creído en él y la verdad es que si no hubiera sido porque han tenido una actitud proactiva y positiva, pues probablemente no hubiéramos llegado a este resultado, que creo que es muy satisfactorio desde dos puntos de vista. Un punto de vista, el de la cercanía de la administración con respecto al ciudadano. Yo creo que la entidad local menor de Igeldo va a permitir que los ciudadanos de Igeldo pues tengan la administración, sientan la administración más cercana. Y la segunda, y esta ya la digo como donostiarra, yo soy de los que están convencidos de que Igeldo, siendo parte de Donostia, enriquece a nuestra ciudad con su propia identidad. Y tener un instrumento que permite el preservar esa identidad particular de Igeldo que nos enriquece a todos los donostiarras es algo positivo. Por lo tanto, mi valoración, como digo, muy, muy positiva, sabiendo que ante nosotros tenemos un gran reto, que es el de arrancar este motor y ponerlo en marcha, y esto, durante los próximos 4 años será un proceso que también nos exigirá seguir trabajando muy intensamente. Nere aldetik besterik ez, eta orain gainontzeko gaietaz jarduteko, utzi egingo diot. Lasai utziko diot. Kontu emango dizuet, gaurko gobernu kontseiluko erabakien inguruan, eta gero bukaeran galderarik ero baldin badaukazue bai niretzat edo alkatearentzat, irekiko dugu, asteroko txanda hori. Iragarri nahi dizuet, Mubil Fundazioak mugikortasun adimendun eta jasangarriaren poloaren esparruan, sektore horretan interesa duten enpresak Eskuzaitz eta industrialdean dagoen, Mubil Districten ezartzeko oinarriak argitaratu dituela. Egoitza berri hau, espero dugu 2025eko udaberrirako irekitzea eta eskaerak aurkezteko epea 2025eko urtarrilaren 16 arte, egongo da, zabalik. Mubil poloaren estrategia berrikuntza ekosistema bat, sortzea da, ekosistema ireki bat, eta mugikortasun adimendunean eta jasangarrian lan egiten duten enpresek, gaitasunak batu ditzaten, proiektu bateratuak, garatu eta Gipuzkoaren eta Euskadiren lehiakortasuna indartzeko aukerak, izan ditzaten, ez? Eta, espazio honek sinergiak, sortzea erraztuko duela espero dugu eta funtsezko, sektore honetan baita ere, soluzio berritzaileen, aurrerapena, bizkortzea. Bestalde baita ere gaurko gobernu kontseiluak A15 errepidean Belabietako tunela Donostiarako noranzkoan egokitzeko obren lizitazioa onartu du. 23.281.900 euroko oinarrizko aurrekontuarekin eta 12 hilabeteko egikaritze epearekin. Erabaki honekin A15eko Gipuzkoako aldeko tunelak egokitzeko lanen azken, faseari heltzen diogu. Lanak uda ostean hasiko dira eta 2026ko udazkenean amaitzea espero da. Jarduketa honekin lurraldearentzat, funtsezko azpiegitura bat eguneratzeakin amaituko dugu, baliabide eta denbora, inbertsio, handia izan behar duten lanen, bukaera bat izango da. Eta, helburua da funtsezko azpiegitura horrek segurtasun eta eraginkortasun estandar altuenak betetzen dituela bermatzea. eta Europako zuzentarauak ezartzen duen bezala, gure bide hauek ere egokitzea. Oindolar eta Gorosmendiko tuneletan, kontrako noranzkoan, obrak, 2024ko irailaren amaieran, hasi zirenak, aurreikusitakoaren, arabera aurrera doaz, eta 2025eko udaberrirako espero dugu, bukatuta egongo direla. Aldi berean baita ere, aldundiak, Gipuzkoa 2633 errepidean lerradura bat egonkortzeko proiektua onartu du gaur, Zarautz eta Zestoa udalerriak Meagatik lotzen dituen, errepide horretan, eta, lizitaziorako oinarrizko aurrekontu eguneratua, 1,24 milioi eurokoa da eta 8 hilabeteko gauzatze epearekin. Jarduketa honen helburua da, afektatutako eremu hori, sendotzea eta bidearen segurtasuna eta funtzionaltasuna ere bermatzea. hartzea. Uste dugu esku hartze hau ezinbestekoa zela, bestela, agian bai bertan dabiltzan erabile guztientzako, segurtasuna ere arriskuan egon zitekelako. Eta baita ere jakinarazi nahi dizuet Gipuzkoako Foru Aldundiak 2023-2027 aldirako nekazaritza politika bateratuaren laguntzen lehen zatiari dagozkion, 5.071.000 euro ordaindu dituela dagoeneko, eta Gipuzkoan ordaindutako laguntzak honako hauek izan dira. Iraunkortasunerako errentarako oinarrizko laguntza bat, Gipuzkoan, 2.373 onuradunek 3.156.000 euro jaso dituzte. Bestalde, birbanaketa laguntza, oinarrizko laguntzen osagarri direnak eta ustiategi txiki eta ertainen errentak indartzeko erabiltzen direnak, eta 2.373 eskatzaile jaso dute 708.000 euro. Eta bestalde daude esne haziendaren ustiategiei lotutako laguntzak, esne ustiategien bideragarritasuna bermatzeko erabiltzen direnak, eta Gipuzkoan 107 abeltzainek eskatu dituzte eta 1.152.000 euro jaso dituzte. Hau da, dagokion laguntzaren 90% ordaindu da. Eusko Jaurlaritzak maiatzaren 21ean egindako deialdiaren ostean kudeatu dira laguntza hauek, eta esne adarraren kasuan onuradunak esne ekoizle aktiboak dira eta laguntzetarako ezarritako baldintzak betetzen dituztenak. Eta bukatzeko baita ere esan nahi dizuet, urtero Gipuzkoako Foru Aldundiak ateratzen duen foru egutegiaren banaketarekin jarraitzen dugula. Aurten lehen aldiz Gipuzkoako herri guztietan banatzen ari garen egutegia, eta gaur eta bihar Goierri eta Tolosaldeako herrietan ibiliko gara banaketa horrekin, eta baita ere esan atzo Donostian Gipuzkoako Argazkilari Elkartearen egoitzan ireki zela baita ere, argazki hauek osatzen duten erakusketa, eta guztiok gonbidatuta zaudetela bertaratu eta erakusketa hori ikustera. Decía en euskera que queremos comunicar que la Fundación Mubil, en el marco del Polo de Movilidad Inteligente y Sostenible, ha publicado las bases para que empresas que estén interesadas en este sector puedan establecerse en el Mubil District, situado en el polígono Eskusaitzeta de Donostia. Esta nueva sede, cuya inauguración está prevista para la primavera de 2025, se convertirá en el núcleo de innovación y desarrollo de la movilidad del futuro en Guipúzcoa. El plazo para presentar las solicitudes permanecerá abierto hasta el día 16 de enero del 2025. La estrategia de Polo Móvil es crear un ecosistema de innovación abierta donde las empresas que trabajan en movilidad inteligente y sostenible puedan sumar capacidades, desarrollar proyectos conjuntos y reforzar la competitividad en este ámbito tanto de Guipúzcoa como de Euskadi. También el Consejo de Gobierno ha aprobado hoy la licitación de las obras de revestimiento y adecuación del tubo en sentido Donostia del túnel de Bidebieta en la A15, con un presupuesto base de algo más de 23 millones de euros y un plazo de ejecución de 12 meses. Así se aborda la fase final de los trabajos de adecuación de los túneles en la parte guipuzcoana de la A15. Esperamos que los trabajos comiencen tras el verano y se prevé que concluyan en otoño de 2026. Nuestro objetivo es garantizar que estas infraestructuras clave en nuestro territorio cumplan con los más altos estándares de seguridad y eficiencia, tal y como establece la Directiva europea. Esta autopista A15 es un eje estratégico en la red transeuropea del transporte. Cuenta con túneles que, debido a su antigüedad y características, han requerido importantes intervenciones en los últimos años. Y con las obras que se acometerán en el túnel de Bidebieta, daremos por terminadas las obras de adecuación de estos túneles. Y también, mencionar que las obras en los túneles de Oindolar y Gorosmendi, que se iniciaron a finales de septiembre, avanzan según lo previsto y esperamos que estén terminadas para la primavera del 2025. También se ha aprobado el proyecto para estabilizar el deslizamiento en la carretera Guipúzcoa 2633 en el tramo comprendido entre los puntos kilométricos 245 y 2610 que une Zarautz con Zestoa a través de Meaga. Con un presupuesto base de licitación de algo más de 1 millón de euros y con un plazo de ejecución de 8 meses. Es una actuación que tiene como objetivo reforzar el terreno que está afectado y garantizar la seguridad y la funcionalidad en la vía. Incluyen también la instalación de medidas de estabilización en el relleno del tramo afectado y, bueno, pues entendemos que era una obra necesaria, había que dar respuesta efectiva a un problema que, de no haberse acometido, pues podía haber comprometido la seguridad tanto de la vía como sobre todo de los usuarios y usuarias de la misma. Y bueno, también queríamos dar a conocer que la Diputación Foral de Guipúzcoa ha efectuado el abono de algo más de 5 millones de euros correspondientes a la primera parte de las ayudas de la política agraria común para el periodo 2023-2027. Ayudas que están destinadas a la renta para la sostenibilidad de las explotaciones agrarias, que en un total de 2.363 beneficiarios han recibido algo más de 3 millones de euros. También ayudas retributivas que son complementarias a esa ayuda básica, también para estos 2.363 beneficiarios que han recibido algo más de 700.000 euros, y también para el vacuno de leche, diseñada para garantizar la viabilidad de las explotaciones lecheras, y 107 ganaderos de Guipúzcoa han recibido 1.152.000 euros, y todo ello supone un primer pago del 90% de la ayuda correspondiente. Son ayudas que se han gestionado tras la convocatoria del Gobierno vasco del pasado 21 de mayo y, en el caso del vacuno de leche, los beneficiarios son productores de leche activos que cumplen con los requisitos establecidos para poder optar a estas ayudas. Y luego, quería finalizar recordando que el calendario anual que hacemos en la Diputación Foral de Guipúzcoa tras un concurso de fotografías que este año llevaban el lema Gipuzkoa Mila, se está repartiendo por todo el territorio. Estos días estaremos en las comarcas del Goierri y de Tolosaldea. Y que ayer también se inauguró en la Sociedad Fotográfica aquí en Donostia una exposición con las fotografías que componen el calendario y que estáis todos invitados a esa exposición. Y por mi parte nada más. Si tenéis alguna pregunta tanto para mí como para el alcalde, igual Eneko etorri zaite baita ere hona, galderarik ere baldin badago zuretzako, erantzuteko. Irune, nik konfirmatu hau dala hirugarren entidad local menor, esaten da, ez? Bai. Bai, hala da. Bai, hala da. Besteak dira Ereñozu eta Itziar. Eta Itziar, bai. Eta baita ere tramitazioan dago Ezkio Itsasorena. Itsaso ere, tokiko erakunde txiki, eratzeko, eta ja hortan ere ari gara lanean aldundian, eta ezin dugu oraindik aurre ikusi epea, baino, lan horiekin ere hasita gaude. Eta ja gaurtik ofizialmente esan daiteke Igeldo dala entidad local menor? Bai. Vale. Irune, está ya confirmado el acuerdo para los presupuestos con el Partido Popular. ¿Cómo se valora? La Diputación Foral de Guipúzcoa, como es conocido, ha llevado a cabo un proceso negociador, yo diría que extenso e intenso, para conseguir que Guipúzcoa en el 2025 tenga presupuestos. Como es conocido, se trasladó a los tres grupos de la oposición una propuesta única, porque entendíamos que se podía complementar el proyecto de presupuestos aprobado por el Consejo de Gobierno con aportaciones de todos los grupos de la oposición. Al final, ha sido el Partido Popular, el único grupo de la oposición que ha llegado a un acuerdo con el Gobierno foral. He de decir, y así lo hemos manifestado también en anteriores ocasiones, que sobre todo Euskal Herria Bildu se autoexcluyó de la negociación, creo que en el mismo momento en el que decidió presentar una enmienda a la totalidad, después de conocer que el Partido Popular sí iba a apoyar el proyecto de presupuestos. Aún así, aún habiendo registrado esa enmienda a la totalidad, el equipo de gobierno, el equipo negociador, decidió seguir adelante con la oferta negociadora. El día 9 de diciembre se recibió también una propuesta por parte de Euskal Herria Bildu, una propuesta que fue estimada casi en su totalidad y que por razones que creo que van más allá de lo que era el contenido de la negociación, Euskal Herria Bildu ha decidido quedarse fuera de este presupuesto. Y bueno, pues lamentamos, la verdad, porque era una oportunidad y creemos que viendo los acuerdos a los que ha llegado en otros territorios, incluso puedo decir que era mejor la oferta que se les hacía desde la Diputación Foral de Guipúzcoa, pero creo que por razones que pueden estar más en la estrategia o en el tacticismo político, Euskal Herria Bildu ha decidido no apoyar estos presupuestos en Guipúzcoa. Y nosotros siempre daremos la bienvenida a quien quiera acordar con este gobierno, porque somos conscientes de nuestra situación de minoría y creo que era muy importante tener presupuestos en el 2025 y además valoro muy positivamente el acuerdo al que hemos llegado con el Partido Popular, porque creo que eran medidas muy razonables y que aportan al presupuesto de Guipúzcoa, por lo menos al proyecto original presentado por este gobierno. Bai, bueno, <clears throat> jakina dan bezala, datorren ostiralean izango da <clears throat> Gipuzkoako Batzar Nagusietan, 2025erako aurrekontuak onartzeko osoko bilkura. Ezaguna da baita ere Alderdi Popularrarekin, Gipuzkoako Foru Aldundiko gobernuak, itxitako akordioari esker, onartuko direla, aurrekontu horiek. Nik, bueno, gure satisfakzioa helarazi nahi dut. Guk behar beharrezkoa ikusten genuen 2025ean Gipuzkoak aurrekontua izatea. Negoziazio prozesu oso luzea izan da. Uste dut, lan asko egin dela, benetan borondatea geneukalako ahalik eta akordiorik zabalena lortzeko. Oposizioko hiru alderdiei, proposamen berdina egin genien, uste genuelako proposamen horretan, sartzen zirela batzuen eta besteen, eskaerak eta guzti horrekin, aberasteko aukera geneukala hasiera baten, gobernuak, onartutako aurrekontuen proiektua. Jakina da baita ere, Euskal Herria Bilduk bere burua negoziaketatik kanpo utzi zuela, P P-ren babesa ezagutu zuen momentuan osoko zuzenketa bat, aurkeztea erabaki zuelako. Hala ere ez genuen etsi eta jarraitu genuen negoziaketarekin aurrera, deitu egin genien berriro. Eta egia da abenduaren 9an baita ere beraiek, proposamen bat helarazi zutela eta proposamen horretan jasotako gehiena, onartzeko prest, azaldu zela baita ere, foru gobernua. Uste dut, negoziaketatik kanpoan geratzeko arrazoia ez dela izan, emendakin horietan adostasuna edo lortzea edo ez. Uste dut beste arrazoi batzuk daudela, Gipuzkoan Euskal Herria Bildu, aurrekontu hauen, akordiotik kanpo geratzeko. Uste dut gehiago dela estrategia politiko baten, ondorioz hartutako erabakia, baina hau ez zait neri, ez dagokit neri, hau azaltzea. Eta gustatuko zitzaigun, egia esan, akordio zabalagoa lortzea, baina pozik gaude baita ere Alderdi Popularrarekin lortutako akordioarekin. Uste dut, osatu eta aberastu egiten duela baita ere beraiekin adostutakoak, aurrekontu egitasmoa. Eta gu adosteko prest dagoenarekin lan egiteko, beti prest egongo gera, eta uste dugu hemen garrantzitsuena dela 2025ean, Gipuzkoak aurrekontua izango duela. Besteik? Bai, Esther, Onda Vascatik eta gaiarekin lotuta, con este contexto de negociación presupuestaria, entonces, ¿cómo queda la negociación para la reforma fiscal y si ve posible el acuerdo con EH Bildu para esta reforma? Yo quiero desvincular el acuerdo presupuestario de la negociación de la reforma fiscal. Está previsto que la semana que viene, en un Consejo de Gobierno extraordinario que se va a celebrar el día 27, aprobemos el proyecto de norma para la reforma y se iniciarán las negociaciones. Quiero desvincular absolutamente una cuestión de la otra y espero que seamos capaces de llegar a acuerdos en el ámbito de la reforma fiscal. Bale, eta beste galdera bat, gaiz aldatuta eta bientzat da gainera galdera, Ane Goñi Radio Euskaditik. Primero a Irune, ¿qué opina la Diputación de la convocatoria de huelga de Kealdebus en días de gran afluencia de personas como Santo Tomás y sobre la denuncia sobre el servicio que no se ha adaptado al aumento de número de viajeros, etcétera? Bueno, nosotros por nuestra parte respetamos el derecho a la huelga. Es una cuestión entre la empresa y los trabajadores que en realidad la Diputación ahí poco tiene que decir. Pero es verdad que la Diputación tiene dada la orden de que a los viajeros que quedan en las paradas de los autobuses hay que darles una respuesta. Esperamos que así sea, que se den bueno, pues los servicios necesarios para que se pueda atender el servicio y bueno, pues se está ahora mismo licitando la concesión del servicio de Oarsoaldea Bidasoa y bueno, esperemos que se dimensione también a las necesidades que tiene el servicio y bueno, porque es verdad que la demanda ha crecido mucho y veremos a ver cómo se adecua ese servicio. Bai, pregunta tanto para el alcalde como para la portavoz. De cara al año que viene, ¿qué va a ocurrir con los descuentos en el transporte público? ¿Quién empieza? Tú. Bueno, todavía, como suele ser habitual por estas fechas, pues es una pregunta que no tiene respuesta. Parece que el Gobierno de España está barajando la posibilidad de adoptar alguna decisión a través de un decreto y estamos a la espera de eso, de qué es lo que puede llegar a decidir, pues para ver cómo afecta a nuestras propias tarifas, ¿eh? Pero es la información que tenemos. Sí, yo no tengo tampoco mucho más que añadir, ¿no? Son unas medidas que en su momento se establecieron por parte del Gobierno de España, atendiendo, bueno, pues a una situación de inflación que se ha corregido en gran medida. Nosotros también estamos esperando a ver cuál es la decisión que se toma, pero bueno, yo insistir y poner en valor, como siempre hacemos, el sistema que nosotros tenemos, progresivo. Creemos que es el sistema más justo, el que bueno, pues conocemos, ¿no?, como el sistema Mugi, y ponerlo en valor. Y en cuanto a los descuentos, pues un poco lo que ha dicho el alcalde, ¿no? Esperar un poco a las decisiones que también se tomen en el Gobierno de Madrid y ver cómo afecta todo eso luego a lo que nosotros podamos disponer aquí. Besterik? Nik azken galdera hori Ekialde Buseko Urrea Deialdiarena, euskaraz esango bazenu nola baloratzen duzuen, eta haien aldarrikapenen inguruan zer duzuen esango? Bueno, nik aldarrikapenen inguruan baloraziorik ez dut egingo. Guk grebaren eskubidea errespetatzen dugu, greba ulertzen dugu langile eta enpresaren arteko gauza bat dela, eta bueno, aldundiak egia da agindua emanda daukala, bueno, ba, bidaiariak geltokietan geratu ezkero errefortzuak jarri behar direla eta bidaiari horiei erantzun bat eman behar zaiela. Espero dugu zerbitzu horiek egotea, funtzionatzea, eta gainera aipatu dan bezala datozen egunetan, ba, bidaiari gehiago ibiltzeko egunak izango direlako, eta bueno, egia da Oarsoaldea eta Bidasoako emaki da lizitatzen ari dela orain momentuan aldundia, eta zerbitzua, bueno, ba, behar berrietara ere dimentsionatu beharko dela, ze eskaria egia da asko handitu dala, ez? Beraz, bueno, ikusiko dugu hurrengo egunetan nola doan, baina, bueno, guk espero dugu bermatzea bidaiari horiei zerbitzua ematea hurrengo egunetan. Listo? Listo. Bale, ba, eskerrik asko.